Dakizuen bezala gaur gizonezkoen Bizkaiko aurresku txapelketa izango dugu eta ondizko emakumezkoen aurresku txapelketa. Bi kategoria egongo direz, gizonezkoena eta emakumezkoena, eta lehenengo edukiko dugu neska gazteak eta mutil gazteak, eta ondoren neska nagusiak eta mutil nagusiak. Froga bakarra egongo da, txistulariaren froga bakarra. Hemen daukagu Jesus Mari Maior, txalo bera bat berantzako. Eta orain txistulariak froga ingo dau. Txapelketa hasi baino lehen gogoratu epaimailan egongo direnak: Gorka Saez, Felipe Agirre, Jose Miguel Oleaga, Gabriel Alonso eta Ander Garita Onaindia. Txalo bero bat eurentzako lan handia deukiela aurretik. Eta hasiko gara neska gazteekin.
partaide bakarra eukiko dugu, bertokoa gainera Leioakoa, Zurine Sánchez. Neska gazteekaz bukatuta, mutil gazteetara pasako gara, bertan bi partai deukiko dugu, eta lehenengoa, Algortakoa, Iker Martin.
atrás. Eta bigarren partaidea bertokoa dugu Leioakoa Josu Marcos. Arriba, ¿no?
Gazteen kategoriekaz bukatuta nagusietara pasatuko gara eta lehenengoak dantza egiten emakumezko nagusiak izango direz. 4 partaide eukiko doguz eta lehenengoa Portugaletetik dator Ibabe Beristain.
Bigarren dantzaria Bilbotik jatorku, Udara 10.
Hirugarren dantzaria Leiho Astarra dugu, Aizea Ormaetxea.
lehen kategoriako azken dantzaria, Las Carrerasetik jatorku, Jasone Monasterio.
Emakumezko nagusien kategoria bukatuta, orain gizonezkoen nagusien kategoriara pasatuko gara. Bertan, sei dantzari izango direz, eta lehengoa Leiho Astarra Ekaitz Ugarte.
Bigarren dantzaria, latxoperakoa dugu, Arkaitz Korrea.
Hirugarren dantzaria, hau be Leio Astarra, Gaizka Sánchez. Cuando quieras.
Laugarren dantzaria Erandioti jatorku Eduardo Martín.
Jarraitu baino lehen, mesedez atzetik isiltasuna mantentzen baduzue, bai epaiek eta dantzariek eskertuko dute. Eta jarraituko dugu, 5. dantzaria, Erandioztarra, Asier Amorrortu.